erdia. Zaharra badoala eta noiz etorriko te da berria. Oraingoz bota dezagun gaurko azken izerdia. Nahi duenak mugitu dezala gerria. Berriz bertsolariak geratu gara hemen nabarmen. Geldiak zutabe baten modukoak omen. Gure mugimenduei buruz gauza asko esan da hemen. Ez ditu malguago ikusi Xabier Gion eta Maialen. Arrazoi pixka bat bazen gaurko Maialenen esanean. Gerriak geldi dauzkagu baina hori bai gogoak aidean. Eskerrik asko gaur egon nahi izan duzuen hoi gure aldamenean. Berdin da hemen goian edo orbean. Gaur sentimentu arraro asko ditut igornik. Une batzuetan makala eta urrengoan Sputnik. Baina plateruena ikusi duanean jendez bete-beterik. Enuen uste gutarrak hainbeste eta batez ere hainonak ginenik. Eta hiru ginen guzazpi eskale. Zentzurik ez daukaten gauza denen zale. Zakarontzietako balenitzaile. Adarioka gabiltza etikadez kale. Bueno, unai ez da gelditzen agur esatea besterik. Plateruek behin idatzi zuten eta haien gandik dakit nik. Ez diamante, ez perla, ez urregorririk. Alegrantzizia baino ez dago berik. Hau eukita zelan hasiko gara gu beste zeren eske. Urtean zehar bota dituze gure gainean madarikazio eta peste. Entzun dituzu bertsoak Igor, enuen hori uste. Hiru kabroi horiek asko maite gaituze. Bertzo horiek entzutea egia da unai izan dela plazera. Baina zertara zetorren hainbeste sensiblekeri eskerrik asko eta zera. Josu, Aitor eta Xanpe, zoazte haizea hartzera. Ta zerbait egin nahi duzuenean etorri timbrea jotzera. Uste dut egin dugunarekin badaukagula desente. Oraingoz stop, enaiz beste zertan sartzen derrepente. Hori bai, eskerrik asko Josu, Aitor, eskerrik asko Xanpe. Hiru persona bakarrik eta zenbat jente. Hiru eta hiru ginen guzazpi eskale. Zentzurik ez daukaten gauza denezale. Zakarontzietako balenitzaile. Adarioka gabiltza etikadez kale.
daukagu baina honekin bada nahikoa. Ze kasik begi ertzean erortzen hortxe dut malkoa. Bueno, Unai, beste egun bat izango da biharkoa. Baina oraingoz goza dezagun gure gau hau gaurkoa. Karakola eta barea izaten dira parea. Denborarekin egin naiz beste flako horren zati baten jabea. Baina gauza denak amaitzen dira. Ordea, estimatuko dugu pixka tranquilidadea. Euskaldunok sarritan izaten ditugu malkoa eta ikara. Baina batzutan alegrantziarekin ere irtetzen gara plazara. Eta horixe konprobatu duguk, genbiltzala ona eta ara. Geu baino gehiago izan nahi dugunean, gutarrak asko gara. Batzutan gorroto zaritu gara beste batzuetan xamur. Zorionez jadanik ezkara gutaz esango dutenaren bildur. Gaur agur esan nahi genuen eta jende guztia hain hurbil, hain Oraingoan bai benetan, eskerrik asko bihotz ez denon partez, agur! Hiru ta hiru ginen gu zazpi eskale. Zentzurik ez daukaten gauzaren ezale. Zakarrontzietako balen itzaile. Arioka gabiltza beti kale eskale. Beti kale eskale. Hiru eta hiru ginen gu zazpi eskale. Zentzurik ez daukaten gauzaren ezale. Zakarrontzietako balen itzaile. Arioka gabiltza beti kale eskale. Sweet Jane,